Zer gertatzen da orientazioarekin? Ikasleak, familia joan behar direla, unibertsitate batera, bestera, informazioen bila, eta ekartzea ona Durangora, unibertsitate guztiak batera, eta informazio hori helarazi ikaslei, uste dugu importantea eta ekintza polita dela, eta esan dudan bezala Durango herriari mesede bat egitea bai. Gauz hitz egiten 17, 18 gaztei buruz, eta haien bizitzako momentu honetan oso garrantzitsua den momentua da. Erabaki behar dute, etorkizunean zer, nondik nora joan, eta kontutan hartuta bai, ze momentua bizi dugun, bere biziko garrantzia deko erabaki hori. Ez da lehenengo aldiz orientazioa egiten dela unibertsitateekin ikastetxean, izan ere, daramatzagu urteak, gonbidatu egiten ditugula unibertsitateak sasoi honetan, baina lehen bazetozen goizeko ordutegietan, bakoitza bere egunean, eta orduan ikusten genuen galtzen ari ginela aukera bat gurasoei ere zabaltzeko eskaintza hau, eta ikasleek badute haien helburu pertsonala eta ardura, eta nolabait urduri daude haien etorkizunari buruz ez dakitelako zer erabaki, eta batzuetan gurasoen laguntza ezinbestekoa da txalantza horiei aurre egiteko, usatzeko eta saiatzeko adin honetan lasaitzen. Askotan zer gertatzen da, ikasle jasotzen dute informazioa, eta gero gurasoekin unibertsitate batera, bestera informazioaren bila joan behar, eta doaz gurasoak eta seme-alabak. Kasu honetan eskura daukie, hau da, ez dute joan behar hau eta bestera eta bestera. Hona etorri eskero informazio gehiena jaso aldute elkarrekin, guraso eta ikasleekin. Eta gainera, bide batez, bai Deustukoe, bai Eukoa, bai Mondragonekoe, zuen ona, bestera. Orduan hori uste dugu dela aukera paregabea, hori gurasoentzat eta ikasleentzat, familiarentzat hain zuzen ere, ez?